LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna da gaur, maiatzak 17 eta LGTBI mugimenduak kezkatuta agertu dira, gorroto diskurtsoaren igoeragatik eta baita komunikabideek kolektibo horien aurkako erasoei ematen dieten trataeragatik. Ere bestak beste EGAM Euskal Herriko Sexu Askapen mugimenduak adierazi du, kolektiboko kideei kalte nabarmena egiten dietela hedabide batzuen beldurra zabaltzeko joerak. Aldiz, gehitu Euskal Herriko lesbiana, gay, bisexual, trans eta intersexualen elkarteak azken urtean ugaritu diren gorroto gertakari eta delitu kopurua salatu du eta Samuel Ruiz gazte homosexualaren hilketa ere gogora ekarri du. Ordea Baskos elkarteak aurten online egin duen inkestaren bidez, Ipar Euskal Herrian jasandako 106 ekintza LGTBI fobikoen berri izan du. Horietatik gehienak irainak eta hitz bidezko erasoak izan direla adierazita, gaurko egunaren karietara Frantziako gobernuari eskatu dio, erronkaren tamainako politika publikoa egin dezala. Hala erakunde iso, Nafarroko Legebiltzarrak gogoan hartu du, LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna, alderdi guztiek adostu duten adierazpen instituzional baten bidez antzera Eusko Legebiltzarrean, EAJ-ko, Euskal Herria Bilduko, PSeko eta Elkarrekin Podemosuko bozeramaileek manifestu bat irakurri dute, homofobia, transfobia eta bifobiaren aurka azalduz. Arratsaldeon guztioi LGTBI kolektiboaren aurkako erasoen gorakadazu hartarazi du ere ikusgune Gasteizko LGTBI plus fobiaren aurkako behatokiak, LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren harira zuzen ere sexu orientazioaren eta genero identitatearen aurka izandako gertakariei buruzko 5. txostena aurkeztu zuten atzo, Gasteizen hain zuzen eta azaldu dute, intzientziak hirukoiztu egin direla 2017 urtean informazioa biltzen hasi zirenetik. Urte horretan 10 salaketa jaso zituzten eta 2021 urtean 27 izan ziren. Bada Nahiatu Arraldai Euskal Herriko Bilgune feministako kide izan du gurean gaur gonbidatu nagusi gisa eta halaxe iritzi dio gaiari. Pandemiatik nik esango honek intentzifikatu dela, bai eraso homofobo, bai eraso lesbofoboak handitu direla, intentzifikatu direla, eta bueno, azken egunetako eraso honek, baina niretzako oso larria bai da, Bilbon gertatu izan dela, zenbat hildako, horrelako kasu grabe baten eta zelako isiltasuna egondan, horren besterako kasu heltzeraino eta jendartean egondan isiltasuna horrelako gauzak gertatzen direnien kalea hartzeko ez gaitasune horretatik, eta nik esango neke inoiz baino importanteago dela gaur egin diren mobilizazioetara eta egingo diren mobilizazio deialdietara agertzea, Kainako 28ko plataforma gehienek deitu da bienetara eta indarkeria hori bizirik dauela ikustarazteko bai. Laster itzuliko gara LGTBI fobiaren aurkako egunaren bueltakoekin, baina lehenago bada beste zer heldu abortuaren legearen aurre proiektua onartu bidean da gaur ministroen kontseiluan. Espainiako ministroen kontseiluak gaur eztabaidatu du abortuaren lege berriaren zirriborroa eta Irene Montero berdintasun ministroak aurreratu bezala onartu egingo da. Atzo gobernu koalizioa osatzen duten bi taldeek akordioa erdietsita, zehazki 3 gai nagusitan lortu dute adostasuna alde batetik, legaren oinarri den puntuan, 16 urtetik aurrerako emakumeek abortatzeko eskubidea izango dute. Horretarako gurasoen baimenik izan beharrik gabe, bigarrenik, hileko mingarria duten emakume 3 eguneko gaixo aldirako eskubidea aitortuko diete, eta azkenik erditze aurreko baimen ordaindua adostu dute, haurdunaldiko 39. astetik aurrera. Gai honekin ere geroxago bueltatuko gara orain, gaiz aldatuta, baina beste kontu bat, beste 5 gudari identifikatu dituzte Begoñako hilerrian, identifikazio xaflei eskeratzen dituzte gudariak eta Gogora Institutuak espero du 2023ko udaberrirako amaitza identifikazio lana. 1926ko gerran eta ondorengo urteetan hildako lagunen gorpuzkiak berreskuratzeko lanean jarraitzen dute. Begoñako hilerrian Bilbon indusketa lanetan berreskuratutako 5 identifikazio xaflei esker beste 5 gudari atzeman dituzte oraingoan. Ramon Crespo Ortiz, Luka
Lucas Galbete Gainza, Fernando Laera Urrutia, Ignacio Lopetegi Oliden eta Angel Pérez Puertas. Atzo eman zuten aurrera pausoen berri, Gogora Memoriaren Bizikidetzaren eta Giza Eskubideen institutuaren egoitzan. Arantzadi Zientzia Elkarteak 1926ko gerran hildako 56 pertsonaren gorpuzkiak aurkitu zituen joan den martxoan Begoñako hilerrian. Horietatik 52 orain arte desagertutakoenak ziren, erregistratu gabeko hildakoenak. 5 gudariak identifikatzea zain beraz senideekin harremanetan jartza lortu du Gogora Institutuak eta horiek ere ekitaldian izan ziren. Eta memoriaz Donostiako Poioe hilerrian Jangoikoarengatik eta Espainiarengatik eroritakoen alde eraikitako mausoleo baten barruan lurperaturik frankisten gorpuzkiak ez ezik, miliziano antifasistak ere badaudela ondorioztatu du Arantzadi Zientzia Elkarteak. Atzo aurkeztu zuten txostena Donostiako udalean eta uste dute frankisten 17 biktima daudela gutxienez. Hilerriko langile bakoitzari txosten bat egiteko eskatu zioten Zientzia Elkartekoek eta guztira hobian lurperatutako 121 pertsonaren izen zerrenda osatu zuten. Zerrenda hori hartutan, historialariek izenak banan-banan aztertu dituzte eta ikusi dute horietako 17 miliziano gutxienez anarkista, komunista eta sozialistak zirela Donostia tropa frankistengandik defendatzera joandakoak 17 baieztatuta daude beraz. Beste 14 ordea zalantzan daude, informazio kontraesankorra dagoelako, hau da ez dagoelako argi norekin borrokatu ziren gerran. Nazioarteko gaiei helduta berriz baieztatu dira susmoak Elisabet Borne izango da aurrerantzean Frantziako lehen ministroa orain arte karguan izandako Jan Castexek bart arratsaldean aurkeztu du dimisio ofizialki eta jadanik argitu da lekukoa noren eskuetan den. Hala 30 urtean aurreneko emakume bat da Frantziako lehen ministroa. Notiziak hautsak harrotu ditu argitaratera bezain pronto. Oposizioa ez da ados izendapenarekin eta bilorik gabe egin dituzte adierazpenakaren kontra. Marine Le Pen sumindua azaldu da esaterako dioenez, Macronen mespretxu gogo agerian gelditu da izendapenarekin. Jean-Luc Mélenchonek ere gogor egin du Macronen erabakiaren kontra bere iritziz. Bornek azken 20 urteetan funtzionatu ez duen guztia ordezkatzen du galbidearekin lotu du lehen ministro berria alegia. Bestaldetik, Finlandiak egin bezala, 200 urte luzeko neutraltasuna alboratzea da Suedia. Gobernuan den Suediako alderdi sozialdemokratak herrialdea NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundean sartzea sostengatu ostean, parlamentuak erabakia berretsi zuen atzo, gehiengo zabal batez zehazki, Ezkerra eta Alderdi Berdea izan ziren erakundera batzearen aurkako jarrera erakutsi zuten alderdi bakarrak. Ukrainako gerrak goiti bera aldatu du, munduko agertoki politikoa eta ekonomikoa eta Artikoraino ere heldu dira Europa ekialdeko eztanden uginak. Ipar hemisferioaren muturrean ipar polotik gertuen dauden estatuen arteko elkarlana ohikoa izan da azken hamarkadetan, baina Errusiak Ukraina inbaditu duenetik aldatu egin dira kontuak. Moskuk erasoari ekin eta astebetera martxoaren 3an Atlantikoko Kontseiluko gainerako kideek erakundearen jarduna eten zuten oldarraldi militarra salatzeko. Ordutik blokeatuta dago Artikoko auziei buruz eztabaidatzeko erakunde nagusia eta hainbat adituko hartarazi dute inguruaren garrantzi estrategikoa aintzat hartuta munduaren segurtasunaren kalterako izango dela hori. Testuinguru horretan sartuko dira Finlandia eta Suedia NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundean, ez ustekorik ezean horrek ez du egoera baretuko, behin aliantzako kide bihurtzen direnean NATOko 7 estatuk inguratuko baitute Errusia Artikoan. Eta gatazka honen erdian Poloniako fiskaltzak Pablo González kazetariaren behin-behineko espetxaldia luzatzeko eskatu du. Datorren maiatzaren 28an geratu behar zen berez libre prozedura judizialaren arabera eskara erregistratu eta hurrengo 7 egunetan aztertu beharko dute Gonzálezen espetxaldia luzatzeko eskaria. Kazetaria Euskal Herritarra dena otsailaren 28an atxilotu zuten Ukrainako mugatik hurbil lanean ari izenean eta epaileak behin-behineko espetxaldia zion espioitza egotzita. Harrezkero inkomunikatuta dago eta ezin du bere familiarekin hitz egin, ezta Gonzalo Boye bere konfiantzazko abokatuarekin ere.
Astearteko lerroburuak horrela heldu diez eguneko argazkiari LGTBI mugimenduak kezkaz begiratuko dio gaur LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunari, izan ere kolektiboko kideak kezkaz mintzatu ziren atzo azkenaldian indartu diren gorroto diskurtsoen igoeragatik eta komunikabideek mugimenduaren aurkako erasoei ematen dieten trataeragatik. Gainera azken asteotan salatu diren eraso homofoek ez dute errealitate hori samurtzen. Atzo Uribarri Ganboako urtegian gertatutako eraso homofo bat salatu zuten sareetan, harri batez eraso egin zieten bi homosexuali Arroiabeko hondartza nudistaren inguruan. Gaur ordea Donostiako hondarreta hondartzaren inguruan pasaden igandean gertatu zen beste eraso baten berri eman dute. Gasteizen da Estilana Olankidea. Sare sozialetan jakinarazi duten arabera, igande arratsaldean Arroiabeko hondartza nudistan bikotekidearekin zebilen gazte bat, harri batekin eraso eta marikonde mirda oiukatu diote. Horren harira gaur homofobiaren aurkako nazioarteko eguna izanik, ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak Gasteizen sexu orientazioaren eta genero identitatearen aurka izandako gertakariei buruzko 5. txostena argitaratu du. Datu horien arabera, 2021 intzidentzia LGTBI fobiko gehien izan dituen urtea izan da, izan ere guztira 27 kasu erregistratu dira Araban, gehienak Gasteizen. Horrekin batera ikusgunek transfobiak ere gora egin duera adierazi du. Ondo da Esti, laster gara bueltan zurekin, erakunde iso ordean Nafarroako Legebiltzarrak gogoan hartu du ere LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna, alderdi guztiek adostu duten adierazpen instituzional baten bidez. Antzera eta aipatu dugunez Eusko Legebiltzarrean EAJ, Euskal Herria Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemosu alderdiek manifestu bateratu bat argitaratu dute gaur goizean pertsona guztien sexu eta genero eskubideak eta askatasun aldarrikatzeko. Aurten ere, Eusko Legebiltzarrak sexu eta genero aniztasunarekiko gorrotoak eragindako erasoak salatzeko ahotsa altzatzen du. LGTBI kolektiboaren aurkako aurreiritzi ugari munduko eskualde askotan indarrean jarraitzen du eta. Beharrezkoa da gure gizartean oraindik indarrean dauden diskriminazioen aurkako borroka sendotzen jarraitzea. Askotan ikusezin bihurtzen diren genero identitate, orientazio eta adierazpen guztiak errespetatuak izan daitezen. Gizarte osoaren erantzunkizuna eta instituzio publikoen betebeharra da diskriminazio eta indarkeria mota guztien aurka borrokatzen jarraitzea. Bestaldetik aipatu dugu lerroburuetan ere, osasun sexualaren legea erreformatzeko aurreproiektua onartu bidean da gaur Espainiako Gobernuaren Ministroen Kontseilua. Zirriborroak hainbat eskubide aitortuko dizkio jendartearen erdiari baino gehiagori, hala nola, hileko mingarriak dituzten emakumeek bajeskatu halko dute eta haurdunaldia eten nahi dutenek oztopo gutxiago izango dituzte. Zer iritzi duten hontaz, baina herritarrek Bilboko kaletan izan da aste hona Aiera Durreta kazetaria begira. Espainiako gobernuak ospitale publiko guztietan abortatzeko eskubidea bermatu nahi du. Eta gurasoen baimenik gabe haurdunaldia eteteko adina 16 urtera murriztu. Horrez gain, hilekoaren min handiengatik 3 eguneko baja hartzeko aukera eta emakumeen higiene produktuei beza kendu nahi die Madrilgo gobernuak. Maiatzaren 12an aurreratu zuten lege proiektuan jasotzen diren neurriak eta asteartean zirriborroa Espainiako Ministroen Kontseilura eramango dute. Egoera horrela 11 telebista kalera atera da. Zer uste dute herritarrek abortuaren adina 16 urtera murriztea edota hilekoaren min handiengatik 3 eguneko baja hartu ahal izatea? Hau da jaso duguna. Dira gauzak, zentzugabekoa da gauza hauen kontra egoteak. Zitza erdia ibili naiz horren alde, ez naiz atzera bueltatuko. Nire ustez txarragoa da ume bat izatea, orduan uste dut hobeto dagoela abortatzea gurasoen baimenik gabe ume bat izate baino. Nik uste eta aurrerapen garrantzitsu bat dela, bai uste eta 16 urtekin ja kontzientezala egiten duzun zure gorputzarekin, zure bizitzarekin eta azkenean ume bat izateko nahiko gaztezea oraindik eta uste eta aurrerapen nahiko garrantzitsua dela. Y creo que 16 años es todavía para mí una niña que yo creo que debe tener el consentimiento de sus padres. Bueno, nik uste dut gurasoak beti jakin beharko luketela zer gertatzen zaien bere umei, zeren laguntza handia dira beti, espero dut.
y todo me parece estupendo. Hay que ir con los tiempos. Ustez oso ondo diruditzen da lege berri hau, ze gure decisión da, al final. También lo veo un poco peligroso. Bueno, ni ez nago ados. Nire ustez, urte horrekin adostasun behar du gurasoengatik. Ondo iruditzen zait, eta ez dakit zergaitik beste pertsonek gizonak ez daukatenez hilekoa hori buruz opina behar dute. Hileko mingarri bat izatean nahiko gogorra den gauza bat da eta bai baja bat eduki aldula hori pariatzeko edo. Entzuten dut, nire inguruan kostatuko da gehiago ze ezin dute ulertu. Gizonak izango balira kiko lukete baja eta 1000 bajas. Emakumeak aukera hori badaukate, kontratatzerako orduan, gehiago pentsatuko duzu. Nik uste dut abortoa eskubide bat dela, orduan doainik izan behar dela eta horregatik ospitale publiko bat guztietan egon behar da aukera hori, uste dut. Azkenean uste dut hori eskubide bat dela eta guztion eskura egon behar dela eta ezin da bakarrik leku zehatz batzuetan egon eta hiri batzuetan. Azkenean ospitale guztietan egon beharko den zerbait dela uste dut. Oso ondo, nire sasoian Londresera joan behar zen, orduan hemen izan behar da, etxean eta baimen guztiarekin. Gaiztaldatuta ostegun honetan Espainiako Kongresuak ikus-entzunezko lege berriaren eztabaidari ekingo dio eta eztabaidaren atarian legeak bere egin behar dituen ardatz nagusiak proposatzeko batu dira gaur Donostian hainbat eragile. Bertan izan da Udane Arbeo lankidea ere, beraz Udane Donostian zara zein proposamen egin dituzte? Egun gutxi barru ekingo dio Espainiako Kongresuak ikusentzunezkoen lege orokorraren eztabaidari. Lege horrek eragin handia izango du euskararen etorkizunean eta azken hilabeteotan hainbat ekimen eta lanketa bideratu dira horri begira. Eta gaurkoan Donostiako kafe antzokian euskararen eta ikusentzunezkoen arloko zenbait eragile Euskalgintzaren Kontseiluarekin batera bildu dira. Legeak bere gain hartu behar dituen ardatz nagusiak zein diren proposatzeko. Horien artean azpimarratzekoak aldez aurreko finantzazioari dagokionez hizkuntza gutxitu bakoitzari gutxienez 8% esleitzea eta bestalde diru publikoz egindako lanetan euskarazko, katalanezko eta galdizierazko bikoizketa eta azpidatziak txertatzeko betebeharra ezartzea. Jarraian xehetasun gehiago Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak eta Aldez Aginagalde Pantaiaz euskarazeko bozeramaileak. Hartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Guratzen dugu edo estatzen dugu, finantzazio dagokienez 8% izan beharko lukeela, emisioei dagokionez, 40% orokorrean ez da gero, hizkuntza bakoitzaren kuota ere ezarri beharko den, bermatzeko berezko hizkuntza ofizial guztien presentzia izanen dela etorkizuneko ikus-entzunezkoetan. Horrez gain, streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Bien bitartean, EAJak eta Espainiako Gobernuak akordio bat erdietsi dute ikus-entzunezkoen lege proiektuari zenbait zuzenketa txertatzeko. Zeintzuk dira horiek Udane? Ikus-entzunezkoen legeari zuzenketa sorta bat gehituko dio EAJak. Hain justu jeltzalek eta Espainiako Gobernuak adostu dute legeari 55 zuzenketa txertatzea. Jeltzalek jakinarazi dute alderdiaren 3 helburu nagusiak lortu dituztela eta horien artean dira autogobernua babestea, EITBren autonomiari eustea eta ikus-entzunezkoen marko berrian euskararen presentzia areagotzea. Esan bezala 55 zuzenketa txertatuko dituzte adostu dute
55 zuzenketa txertatzea eta Joseba Agirretxea diputatuak eman ditu akordioaren xehetasun gehiago jakinarazi du EAJak 58 zuzenketa aurkeztu zituztela, 58 zuzenketa partzial eta horietatik 55 adostu dituztela Espainiako gobernuarekin. Adierazi du beste 10 zuzenketea adosteko bidean direla eta elkarrizketan adri direla izan ere ostegunera arteko epea dute horretarako orduan itxiko baitute lege proiektua zehazteko epea gai ekonomikoetarako eta eraldaketa digitalerako batzordean. Testuinguru honetan Aitor Esteban Espainiako gobernuko EAJko bozeramaileak adierazi duenez akordioak haien nahiak ase ditu, baina ideala ez da. Beraz, uste dut lortu indugula alde batetik autogobernuare babesa, lortu dugule EITB-ko autonomia mantentzia eta gero ikusentzunezko marko barrien euskararen presentzia areagotu dugule. Beraz, ez da guk egingo genduan legea, baina akordioa ontzat emoten dugu eta uste dugu gure 3 helburu horiek babestu dugu zela. Eta beste kontu batzuei helduta, Euskal Errepublikaren aldeko mugimenduak burujabetza ekintza masiboa egingo du ekainaren 4an, Irungo Fikoban eta herritarrei dei egin die ekitaldira mozorrotuta joateko. Eunek deitutako lehen burujabetza ekintza masiboa izango da ekainaren 4koa, burujabetza iraultzari hasiera eman nahi diona. Hitzordua larun batean iragarri zuen mugimenduak Donostian egindako ekitaldian egun berean gainera David Fernandez eta Unai Apaolazaren arteko elkarrizketa bat antolatu zuten. Bada hitzaldiak emandakoaz hitz egiteko bat egin dugu gurean gaur magazinean Unai Apaolaza mugimenduko kidearekin eta halaxe azaldu bizkigu elkarrizketa horretako hausnarketa nagusiak. Mainguru hau jarri gendun, egin gendun batez ere entzuten eztan diskurso bat, ezta? Eta zena diskurso hori, pixka bat partio politikoen kosmobisiotik aratago dijoana eta Euskal Errepublikaz ari dena, ez? Normalean beti politikaz ari gerenean eta Euskal Errepublikaren kontutaz ari gerenean beti alderdi politikoen galbaitik pasatuta ulertzen dugu dena, ezta? Eta pixka hortik alde egiteko eta beste diskurso bat entzuteko antolatu genduen, ezta? Eta gainera berezia izan zen, zergatik? Ez genuelako gaztelera erabili, ezta? Berak nik euskaraz egin nuen, eta berak katalanez egin zuen, eta gero itzultzailea izan gendun, ezta? Beraz horre bai burujabetza ekintza moduko bat ere izan zen, ezta? Aldiz, gure esku guztiaren birako prestatu duen erronka nagusiaren aurrerapen bat egin zuen asteburuan hainbat mendi argiztatu izan ere, egun horretan Pirinioetako mendilerroa argiztatu nahi dute, Kataluniatik Euskal Herrira, mutur batetik bestera, herrialde bien erabakitzeko eskubidearen aldarria ikusaraztea da asmoa eta 300 gailur baino gehiagotara igoko dira egun horretan. Amarur Alvarez bozeramailea erronkaren garrantzia mintzatu zenan. 1980 urtean, gaurko egunez, Euskal Espedizio batek Everesteko gailurra zapaldu zuen lehen aldiz. Eta ziurrenik hori etzan posible izango 74ean saiakera hori bera egin izan ez balu tximist espedizioak. Izan ere, gailurra egiten da bidea urratuz. Eta hori da, uztailaren 2an Pirinotako bidean egingo duguna. Euskaldunok eta katalanok bide berri bat urratuko dugu ikusteko noraino iristeko gai garen. Bestaldetik, korrikak euskaraldeari pasatu dio euskararen dinamika soziala ospotzeko lekukoa, zehazki 2022ko azaroaren 18tik abenduaren 2 ospatuko da aurten, euskaraldia eta xehetasun gehiagoren berri izateko gurean izan da ere, Goiatz Urkijo, ekimenaren koordinatzailea. 2022 urtea, hitzen eta ekintzen urtea dela dirudi eta pandemia sasoia pasatan, azken 2 urtek euskarentzat zer suposatu duen galdetu dio Urkijori. Guretzat, norbanakoetzat bezala euskararentzat ere urte zailak izan direla azken 2 hauek. Eta hasteko nondik gatozen gogora ekarri nahiko nuke, ustut beharrezkoa dela gogoratzea aurreko korrika etzela egiterik izan, eta 2020ko euskaraldia egin genuela, pandemia gainera, baldintza berezi eta zailetan, eta esango nuke euskaraldiaren 2. edizio horren lorpenik garrantzitsuena hori bera izan zala, ariketa bera egitea horrelako baldintzetan.
Kultura arlora jauzi egin da berriz, Gasteizagoaz bueltan, bertan jarraitzen du Estilano lankideak, izan ere, Arabako bertsolari txapelketaren azken final laurdena izan da asteburuan, zer gehiago dakigu Esti? Aramaion jokatu da larun batean azken final laurdena, Unaian da atera da garaile eta finalerdietako 2 saioetan arituko diren 12 bertsolarien artean izango da. Esan bezala finalerdiak 2 saiotan jokatuko dira, maiatzeko azken asteburuan lehen Araian jokatuko da, Andra Maria Aretoan, maiatzaren 28an arratsaldeko 5:30 eta bigarren saioa berriz Izarran jokatuko dute maiatzaren 29an. Larun batean Aramaion jokatu zen Arabako bertsolari txapelketaren 15. edizioko azken final laurdena. Horrela, 3 saioetako puntuazioen urrenkeran erabakita geratu dira urrengo faseko 2 saioetan jokatuko duten 12 bertsolariak. Aramaioko saioan 6 bertsolari aritu ziren jokoan eta 13 bertso puntuagarri kantatu ostean Unaian da irten zen garaile. Maiatzaren azken asteburuak hartuko ditu finalerdietako 2 saioak. Lehenengoa Araian jokatuko dute Andra Maria Aretoan maiatzaren 28an larun batean arratsaldeko 5:30. Bertan arituko dira Andere Arriola Bengoa, Asier Otamendi, Felipe Zelaieta, Maili Agirre, Oiane Perea eta Unaian da. Bigarren saioa berriz Izarran jokatuko da maiatzaren 29an 5:30 aurrera eta Iñaki Binaspre, Manes Agirre, Paula Amilburu, Peru Abarrategi, Ricardo González de Durana eta Xabi Igoa izango dira kantuan. Horrez gain, Bertsozale elkarteak jakitera eman du 2022ko bertsolari txapelketa nagusian parte hartuko duten 40 izenak. Osatu gabe dago zerrenda, izan ere guztira 42 bertsolari arituko dira kantuan, baina Arabako bertsolari txapelketan gertatuko denaren menpe daude azken 2 izen horiek. Txapelketa atzerapenarekin jokatzen ari da eta ekainera arte ez diote amaiera emango. Bada, eguneko albisteak horrela iritsi gara albistearen amaierara, gaurkoan 8 taldaren pistan ez nago abestearekin agurtuko zaituztegu Deia diskotik dator kantuan, beraz gustatuko zaizuelakoan besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 puntu satarian ondo izan eta bihar arte. Trena joan zait, bigarrenare joan zait, besterik otera gaia hontan. Lehen emaztea joan zait, bigarrenare joan zait, besterik otera bizi